Hasi nintzen orain dela zortzi urte gutxi gora bera. Eta, bueno, hasi baino lehen, egon nintzen Euskaltegian ikasten. Ba, hiru urte inguru gutxi gora bera ikasten. Baina konturatzen zara, ez baduzu egiten kalian, bai lotza gaitik edo beldura gaitik, ba, azkenian galtzen duzu, ikasi duzuna galtzen duzu dana. Entzun nuen nola sortu zen, ba, egitasmo bat, berbal lagunena, mitxa praktika edo, hemen zora luzen, elkatzen zirena ba, taberna batian, ba, pizka partikatzeko, eta, bueno, erabaten duen nire bai, ba, proba etxia, abez, parte hartu. Zer egiten dugu danetik, zinema zukaldaritza ipuina kontatzen dugu, noizean behin eskuzino batzuk, afaritxo, gaztainar egunean afaritxo batzuk, danetik etxen dugu. Ikatzen dugu, oste egunero, zazpi tardietan, gara zazpi lagun, bi bide lagun eta bost bidelari. Bide laguna dira, ba, bueno, euskaldunak direnak, denak, eta bueno, bidea laguntzen duena. Eta bidelaria dira, ba, ikasten ari garenak, eta bidea nahi dugu jarraitzia eta praktikatzia. Hain ikasi nintzenean, ba, oso lotxati, hitz egin oso pizkat, eta gaur egun barreztasunakin eta hitz egiten dugu lanetik. Ni gogoratzen naiz lehen, ba, bueno, dendan, ba, beti erberaz, ba, lotxa gaitxik, ba, erberaz. Eta gaur egun, saiatzen naiz, ba, beti euskeraz. Eta ikusten du, ba, jendia eskertzen dutela eta jarraitzen du, bere joera daia nerekin, ja desberdina. Ja, lehenengo hitza euskeraz. Eta nik erosoagoa sentitzen naiz, hitz egiten, gero eta gehiago gustatzen zait, euskeraz, eta hori, arro, sentitzen naiz, Ni nahi dut hobetzia, gero eta gehiago, ze, klar, nire gustatzen zait, hizkuntza politza, berazgarria, ederra, eta ni gustatzen zait, eta ni nahi dut hori, gero eta gehiago jakitzia, eta euskeraz bizi. Hori da, niretzako da, ze orain arte hori, esan dut lehen, amorratuta nahiagoen nerekin, nire buruakin, ze jo, hori hainbeste urte ikasten, eta ez dut etxe egiten ezer, eta gaur egun, ba, arratuta nago, bada, etxe egiten ari naiz, hazi dut, ja, etxe egiten, eta, jo, ze ondo, eh? Haini bezala jende asko da, bai. Daka teoria asko, badaki asko, egon da Euskalde gisa, urte pilo bat, ni bezala, baina gero ez dute ematen hori pausua. Bai, lotza, inseguridadia, edo ez dakit. Pentsatzen dugu, batxutan beste aldeti, ba, ez dakete pazintzeari gurekin, edo ez dakit, eta arruan erbedera juten gara. Pasango nieke, ba, bueno, probatzeko, saiatzeko, eta ikusiko dute restasuna hartzen duela, eta merezi duela, merezi, oso, baikorra dala, berazgarria, eta merezi duela. Animatu zaitez bebe dagunera. And who gets to kiss their wife at night, going toss, and with silent rain, the lights are dim, but the eyes are bright, oh, the cage sparkled with